kontra zein dezakegu nola garen, bihar bertan, atxaldeko 8:00 batzar bat egingo deu, printzipioz deituta dare, terreno jabek eta deskabetu izango dienak, izan dituzkenak, eta berta inguratuko abokatu bat, baita aiai babesa eta informazioa emateko. Eta guri ere, esan barra harrapatu baitue pixkat joguz kanpo. Eta ematen duen ez bihar hasiko dibize, ez die geratuko itxuiten, guk udalak ematen dion baimenek edo ez, eta garbi esaten duen idatzi honetan, baina, guk hor jarraituko dugu, ez ezko ematen, eta errespetatzeko, jonek esan duen bezala, abendu niru nehitzan herri kontsultan emaitza dut. Eta, situazioa nahiko larria da, eta lehen esaten bezala, beste terreno jabe batzukin, ezezko esan, sartu barruaino, txiki iziok eta egin, eta nahiz eta ezezko esan ea, ez diela kasuik egin, eta gaina esanez, gezurretan esanez, udalen baimena bazoketala, eta Eusko Jaurlaritzan baimena bazoketala, baina ez du, inolako modentun inongo papirik eta ekutsi, eta atzo arte ekarri zuela baimen hori. Eta, situazioa nahiko zelebrea da, baina, egun bartu geha altanto, nola departzen gauzak eta printzipio, gaur konzentrazio bat eta informatiboa, ez dakit nahiko informatuta behatu zeaten, baina hoxe da, eta bestaletik, lehen esatetena, bihar 8:00 batzarra ingoa abokatukin, terreno jabekin eta deskabetukin, gero aste arten, arratsaldeko 7:00 Ordiziko gaztetxene beste asamblea eta ingoa,